Egunon Euskal Herria, ja gaur bigarren eguna dugu, gogotzu eta animata gatoz. Gizon eguali polkie dugu gaur bebai. Euriza gozo-gozo. A ber, martxizena juten dan. Hombre! Zera harin dugula? Ongi, nik ez nire kajian ere koltsoia, beraz, ahiak banituen nire azpian, beraz, ez biziki ongi. Herria mugarri, daukona, harrisak inlendir bada, baina itzen da. Gernikan olako guarririk ez da huizen, eh? Onfigo, kiztero guztizia, baina... Patxaranak, txupito, cerveza... Ze klas. Kasa alternatiba. Tipo bat bertxotan eta esoaz martxara. Orduan nik ez dut lotzen. Ez, bazagola tipo bat bertxota eta... oso gaizki egiten zuela. Badakizun ordan. Nahi dugu ez dakitea. Porom pompero, ero. Buru jabetzaren bila! Zer? Buru jabetzaren bila! Hemen batzan gera. Na. Deno gara aterako. Buru jabetzaren bila! Gorrita mani, eskizakit. Pintxo. Hemen gaude, mendi martxan. Martxan gara aterako. Pertsonazkeak sortzen! Herri libre aterako. Hombre! Esan Pamplona! Pamplona. Nu zauz! Ez da txuki? Txuki! Topetan du. Herri txukula izte kartela kaletik, zinele hazen, gaz preocupauta txuki batik. Gero igual kontzentria, ez? Baina ez da bere minutu bateko isiunean biko ala txuki batik. Txuki! Txuki. Torri, Maike, torri. Es la Guardia Civil! Sí, es la Guardia Civil. Me he perdido en el váter. ¿Y dónde se ubica usted? Peaje maitako horretan, sinisten dugulako. Eta besarkaren iraultzan sinisten dugulako. Gora bihotzak. Eta gure Euskal Herria super alaia. Peajea besarkada bat, topatuko. Venga. Buru jabetzaren bila, martzan gara aterako. Pertsonazkeak sortzen, herri libre baterako. Venga, aire!
Gazte Martzako abestia Euskal Herriko emakume ezberdinak egin dugu, emakume gazte ezberdinak, 7 lurralde ezberdinetakoa gainera izan ditugu leku ezberdinetako adierazgarriak diren instrumentuak, ahotsak eta bereziki guretzako berezia izan da, alde batetik emakumeak ahotsa hartzeaz gain oholtzaratu eta lehenengo planora eramateko ekarpen txiki bat izan delako, bestalde batetik sorkuntza munduan asko garelako egunez egun lanean ari garen gazteak eta etorkizunera begira ere bai elkarlanean espazio berriak okupatzera goazenak. Pertsonazkeak sortzen herri libre baterako nire buru jabetzari gure buru jabetzara martxan goaz martxara. Aurtengo kantua biti bat parte hartzaileeki egitea gazte antolakundeen apustu bat izan eta gainera oso polita ez, azkenean bai abesti hau osatzea eta taularatzea bezala proiektu guztiak elkarlanean egitea garrantzitsua delako eta baita ere emakumeak horren parte izatea eta ahotsa eta urrats berriak ematea ere bai. Hartu behar du hobea etorkizun bat nahi dugu orain hau baino hobea libre eta euskalduna gorri berde eta morea buru jabetzaren bila martzan gara aterako pertsonazkeak sortzen herri libre baterako. Bueno, abesti bat sortzen duzunean, beti esposatzen duzu zure burua, kritika ezberdinetara, baina bueno, nik uste nahiko seguru egin dugula egindakoa, eta bueno, atzoko gauean ikusten zen jendea holan dantzatzen, egon nintzen begiratzen ingurura, eta bueno, jendea kantatzen du, egonda kantatzen ez da, bai? Bai? Zuek uste baiet? Bai! Bueno, gure gurasoi asko gustatu zaie. Neskak, nik deusteot Euskal Herri erdizak duda bat hauko. Ze pasaten da letriaz? Martxa edo martza? Martza, martza, queremos martza, martza! Martza, martza, queremos martza, martza! Nahi duzue ekarpenik egin horren inguruan? Edo berbaritako zue? Nik uste martxa eginda berdin dena kontua dela komunikatzea eta martxa guztio daukagu aldean beraz. Zer arraio, Euskal Herri anitzan nahi badugu, berrapean anitzak izan behar diraz. Horixe. Eta importantea komunikatzea, erremantzea eta gozatzea da, así que... Goazen Euskal Herriko gaur egungo parranda ezagutzera. Txin. Gaitxu, hon Euskal Herrizan panpina supermodan ipini dara. Baraka! Pasari, baraka! Akutzi pauso bat, kontxe. Ondarruka kanarru! Ondarruka kanarru! Ondarruka kanarru! Zer, apaldu denbora galdu? Hoi da, apaldu denbora galdu eta tiketak baita. Nik esan behar dut, ahotsak egiten dizuela kompetentzia, baina bikaina, zue falta zaizue topato.info. Euskal Herrizak beti galdera bardina ditzen dau. Zu eta beste zemat zarie. Hombre, gorputzagatik igual emateu bi gehala, baina bakarra, leku guztita aiatzen nahi.
Ni hasi nahi hizkuntza berri bat ikesten, bakizu, ez? Zein? Amalahu, deitzen da. Fana izatien biharra gogorra da ez da. Zer? Fana izatearen lana oso gogorra da. Bai. Familia, zemela, niomola. Hauetak, atak, zeina? Jozinea! Jo! Familia! Japonesea pasazea, chaval. Ja, barkatu, tio, kertuina, eske egin nikola die, tio. Bai. Topatu euskaldunok ez dugu negarrik egiten. Bueno, gaur Gazte Martxako azken aurreko egune dekogu, da ekimen honi bukaeri emoteko edo, dekogu gain asuntu hau. Ekitaldea. Eta hori, hurrengo irudizen bitxartez, ikusiko dugu zelako politxo geratu da ekitaldea, bera? Aldaketa da matxinada ororen oinagi. Aldaketa desirak edo behar izanak batzen gaitu. Aski izateko nahiak. Kategoriak hausteko, behar izanak asetzeko. Egi eta mundu hobea eraiki nahi dugu. Iraultza egin nahi dugu. Hala, iraultzak egiten gaitu. Borrokatzen den herria ez da inoiz hilko. Herria gara eta herri bat, zapaldutako herri bat. Herri sentipena gure izanaren parte da. Maite dena zaintzen dugu. Amamaren etxea defendatu. Garena, garelako. Eta izan nahi dugun hori, izateko borrokatzen dugu. Izan zirelako gara izango dira. Gazte indarrak ekarriko zaituzte. Euskal mundura, norden bere herriak badaki. Esklabu, esplotatu, bigarren mailako, makinaria, lan esku merke, zapaldu. Ala subiektu, gehiengo, motore, errebelde, egia iraultza. Kolpez, indarrez, beldurra arma gisa, esklabu, sumiso eta prekario nahi gaituzte. Jende esklabua, jaiki! Eskoletako patioa eta sokasaltoek bazterra. Zergatik oroitzen ditugu barrikadak eta jaurtitako harriak, eta azten sukalde txokoak eta postorratzak. Zergatik elikatzen ditu besteen poltsikoak gure izerdiak. Zergatik deitzen zaio bortizkeria, besoak elkarlotu eta lurren esertzeari, eta segurtasuna negargasa barraiatzeari. Zergatik deitzen zaio borroka, indarrez emandako kolpeari, eta ez bazterreko ereduak jarraitzeari. Zenbatetan lotxatu gaitu menpekotasunak amorrarazi beharrean. Zalantzak bide berriak sor ditzakeelako. Eta bide horiek geure neurrira eginak izan daitezkeela sinetsita, bete dugu galdera ikurrez kalea. Eta horri zuriak gere neurrira betetzen hasiko bagina? Urratsez urrats, izerdi eta odolez,
askatasuna eta bizia gure egiteko borrokaz eraikitzen gabiltza herri morea. Erabaki oro lapurtua izan zaigu. Gure egin ditugun kateak ezarri. Gure ahotsa isilarazi. Musu bat da. Hau, sexua da. Hau ere, plazerra da. Zer ikusten duzu hemen? Zer ikusteko prest zaude? Urteetako borrokak ekarri gaitu hona. Lehen, gazte borrokalaririk ezean, ez ginen gaur hemen elkartuko. Modak, moldeak, egoera eta garaiak aldatu dira. Oinarri eta nahiak aldiz ez. Herriak mugarri, aske eta morea, burujabea. Gazteria izan da, eta da egi honen motore, irauntzaren sua. Gazteok gira geroa eraikitzeko giltza, oraina gogokatzen dugulako. Oraina eraldatzen dugulako. Hogetarako, jabetzen gira kaerikaz. Eta hogetarako da ezinbestekoa, gutako bakoitza bogokara batzea. Bidea ekinez, suntsituz eta eraikiz, antolatuz eta bogokatuz eskuratuko baititu abesten ditugun helburuak. Helmuga bezain garrantzitsua da urratsa. Gaur eta hemen eman dugun urrats bakoitzak gure egunerokoan eta guk izaten definitzen gaitu. Haurtzarotik ezarritako sistemaren sokak hautsi eta aurre egiteko hautua gure bizitza bera da. Gure bizitza ulertzeko modua. Ilusio, gogoa eta indarra. Elkartasuna, konpromisoa, kritikotasuna. Borrokak eragina dugu bat. Eta guk borroka zeragiten dugu. Ez mehatxu, ez golpe eta ez zigorre, ez dute sekula gazteria ukikinduko. Gazteok altxatu dira, eta gazteok altxatu dira. Gora dira gazteria! Gora dira gazteatu da! Eusko Gudaria gara.
Info!